Ni euskara naiz, euskaraldiaren sorkuntzaren arrazoia. Eta ekimen hori nola sortu zen kontatuko dizuet. Horrela hasi zen dena. Miren, baina ez zerretu, ez hain besterako izan. Baina nire ez ikustatzen nahiara, ulertu behar duzu. Oye, ulertzen duz, baina ber. ¿Así que para tanto? Pero ponte en mi lugar. ¿Qué lugar? ¿Te dan miedo las palomas? No, me dan asco, no miedo. Miren, pues hay mucha... Kaixo, mire, egunon ikastaldiko zer moduz? Otza nire egiten du gaur, baina eta gainera goniz pentsatzen nilea mostu behar duela, baina egiten duen otzonekin. Benetan, majo, pues el otro día yo le dije a mi mamá que me lo quería cortar y me dijo que lo dase. Joder, yo también lo he pensado una vez, pero no sé si me quedaría muy bien. ¿En serio? Yo creo que te quedaría súper bien. Encima es para una buena causa, no sé. Herrialde honetan, jada ez dago niretzako tokirik. Lehen pertsonengan nuen eraginak, jada ez du balio zertarako. Ez naute maite, joan egingo naiz. Ez dut Euskal Herrian jarraitu nahi. Hemen bizi diren biztanleek ez banaute kontuan hartzen. Lehen, Franco garaian adibidez, debekatuta nengoen. Eta hala izan arren, herriak indarra atera eta defendatu egiten ninduen. Askok elizetan ematen zituzten euskara klaseak, nire kontra zeudenak sartu ezin zuten toki bakarra zelako. Arriskuan egon arren, pertsona haiek egindakoa gaur egun ez da kontuan hartzen. Orain, gizarteak ez du aurreko belaunaldiak egindako esfortzua kontuan hartzen. Ez naute bat ere maite, joan egin behar dut. Joan egingo naiz. Ez dut bazterkeria hau sentitu behar, ez dut merezi. Agur Euskal Herria. Nik ezin dut euskaraz hitz egin, no me sale. Nik ezin du... A mí tampoco me sale. ¿Qué está pasando? No sé, ¿dónde está el euskera? No sé, bilatu... Vamos a buscarla. Baina... ¿Pero dónde? ¿Ponemos carteles? Vale. Nik uste que no va a funcionar, Vale, no sé, joazen sonara nahi behar. Bale, orain ator, geratu hemen, lasai. Baina ez mugitu mesedez. Bai, peixo. Bai. Euskara bai. Ez. Entzun ondo. Milioi bat euro nahi ditu bere truke. Bai. Ari dekaztaren, agur. Telefonoz deitu naute. Eta euskara baitutela esan diate. ¿Qué? Baina, ¿por qué? ¿Cuándo? Zerbait, tenemos que hacer algo. Eta zer egin... ¿Qué vamos a hacer? Egunon, ya tenemos el dinero. No puedo hablar en euskera, no me sale. Vale, quedamos mañana en la calle, vale. En un sitio público, ¿no? Vale. Agur.
Lasai, orain azalduko dizutena, ez naiz maltzurra. Nora ez, baitu egin nauzu. Ez, baina orain azalduko dizut. Gaur egun, euskarak ez du garrantzirik eta ez dute zure garrantziaz ez dira ohartzen, zuk izandako historiaz. Orduan, ez dut beste biderik ikusi. Konturatu behar dira, zuk dakazun garrantzia beraiengan eta zu bahituz, horrela zure falta sumatuko dute. Eta dirua, Nola dakizu hori? deian zundu. Baina dirua, da jakiteko, nik bihar geratzen garenean bihar geratu gara zure trukea egiteko. Baina, esan diet, beraiek konturatzeko zen limitera arte iritsi aldiren, zu lortzeko. Ulertzen duzu? Txoin, lehenengo dirua. Bale, gordo. Bueno, nien ez maltzurra eta euskara ulertu du baiet. Guzti hau izan da zuek konturatzeko euskararen balioaz, eta diru hori lortu duzue euskararen truke, baina gero egunean zer ez duzu erabiltzen. Orduan, diru hori orain erabili dezakegu beste guztiak konbentzitzeko euskara garrantzia duela. Bale, ados. Orduan, zer egin dezakegu? Ea, 11 egun pasa dira, 11 egun, bai. Urtero 11 egun hartzen baditugu eta ekimen bat egiten badugu 11 egunetan. Ados? Bale. Nola dituko dugu? Euskaraldia. Euskara hitz egiteko momentua, ez? Hori da. Bale. Primera. Guazen. Bai!